Alaitz, alaitz, alaitz. Zer? Ze esaten dio alaitzek Areneri ospitalean? Kaixo, zer naiteke? Zer? Hombre, espero musuana ez esatea. Badakigu alaitzek gauzak gaizki egin dituela, baina niri ez zait oso ondo iruditzen Jonek egin diona. Azkenean esan dio, bai, aurreko kapituluan musu eman dute eta dena ondo zegoen. Eta batean orain esaten dio ezerrez kontatzeko, eta hola uzten dio. Badakigu alaitzek hori gauzak gaizki egin dituela, edo maltzurra dela esan dezakegula, baina azkenean alaitz eta Jonen artean hor Jonek dauka bikotea, ez da? Jon dago Arenerekin. Orduan, ez dakit, musuaren errua edo nire ustez Jonena da, eta gero ezin du horrela jokatu alaitzekin, ezin dio baten esan, orain, ez dute zer nahi zurekin. Alaitz, zertan zabiltza? Nola nahi dezu izatea? Bukatu da. Gure artean ez dago ezer. Zer. Argi dago? Bai, arrazoi guztia dakazu, Nik uste Jonei harrapatu diola de sopeton Arenek begik irikitzea. Bai, ez zuen espero. Ez zuen espero, eta gainera... Esperak ez inork. Ja, eta gainera alaitzekin justu musu eman eta gero. Nik uste Jonek ez dakila nola asimilatu situazioi, ze oso gaizkin du Arenei adarra jartzen, baino eske oain ez daki hoi nola... Claro, nik uste orain Jon egon da orain arte azkenean alaitzek lagundu du pixka bat Jon bere momentu horretan, baino Jonen helburua zen beti istripuaren asunto, eta orduan orain batean Arene maite duen Arene, zeren Arene maite du. Maite duen Arene esnatzea, ez dakit, izango berentzako xoka, ez da? Ea zer egiten duen hurrengo kapituluetan. Ze pasada bat da Arene bizirik egotea eta ez dakit. Claro, eta gainera, alaitzen pertsonajeak nola hartuko dula ustezu Areneren buelta hoi? Ze asperdura, tia. Mundu guztia kontu berarekin. Momentuz, dirudi jatorra izango dela Arenerekin, baina ez dakigu Arenek zeo zer ikusiko duen alaitzen begietan, edo lagunak egingo diren, edo zer kontatuko dion alaitzek Areneri, ez da? Ze agian zeo zer kontatzen dio, agian haserre dago Jonekin, edo agian ez. Claro, baina, ni Arene izango banitz, eta ospitalen baliman hau, eta esnatu berri, eta etortze bazait nire logela ez dut ezagutzen pertsona bat, netzak izango zan, pertsona hau zein dan. Bueno, eski alaitzolakoa da, ez? Alaitzek ze tramatzeun. Bueno, baina kapitulo honetan ez da bakarrik alaitz izan zeo zer tramatu duena. Ze alaitzi ere egin diote futbol zelaian trikimailu hori. Badakizun noraren ondoan dagoen hori. Eibarreko ikuskatzaile bat. Zer? Hori ez da ikuskatzailea. Baietz ba? Ez. Hori noraren osaba da, eta ia paintzaia da. Bueno, alaitzek momentu horretan pasatu oso gaizki. Nik usteet ikuskatzaileana indiela alaitzi ezagutzeko alaitze bai. Bai. Ze ezagutzen dute, baina ez dute hainbeste ezagutzen. Nik usteet jakin nahi dutela, zenbateraino aldun iritsi bere helburu horiek lortzeko. Bai, nik uste norak argi duela nola den alaitz. Bai, norak bai. Norak badaki, ze azkenean alaitzek eta norak izan dituzte hor elkarrizketatxoak non alaitzek argi utzi dion nolakoa den. Eta orain norak probatu nahi die bestei nolakoa den alaitz pixkatez. Oso buru gogorra da eta oso protagonista ere da alaitz. Nik uste nora eta alaitzen papera aldageletan antzekoa dala, ez? Azkenen, alaitzek nahi du aldagela guztia noran aurka jutea, eta norak nahi du aldagela guztia alaitzen aurka jutea. Más o menos, ez da? Bai, baina nik uste hor badaudela, arrazoia daukazu, baina badaude desberdintasun batzuk. Alaitz, nora askoz errezago pizten da. Bai. Eta batzuetan igual jokatzen du oso azkar, igual pentsatu baino lehen norak. Eta alaitzek nik uste asko pentsatzen dituela gauzak, edo zer egin aurretik. Bai. Eta orduan, igual badirudi antzekoak direla biek karakterea dutelako eta asko txokatzen dutelako, baina ez dakit
Bai, ikustea Alaitzek gauzakin baino lehenago asko pentsatzeugula. Bai, Eta norak igual ez hainbeste. bai. Luka! Zer nahi duzu? Tokat zurekin hitz egiteko ezer. Entzun mesedez. Nola ikusi duzu Luka kapitulo honetan? Boa, banik, gainera hemen kapitulo honetan dakat esperientzia bat erizekin, ze gauden grabatzen, mobilan estena, Buah. eta itezun kriston beroa, baina kriston beroa itezun. Kamiseta nekan jertxea bakarrik. Eta orduan mikroa zijoan azalen. Baina, klaro, nire azala zen izerretan. Eta mikroa demora guztin... Irristatzen zen, Bai, ez? demora guztin irristatu itezan, berriro hasi behar ginen egiten. Bai, estena bizan zen gogorra... Jo, baina nolakoa da Martxelorekin, erizekin lan egitea, ze justo zuk dituzun estena gehienak dira ametxekin, ibaiekin, baina badituzu batzuk Martxelorekin, ezta? Bai, Martxelo... Oso maltzurra, ezta? Bera ere aktorea. Aktorea. Eriz oso jatorra, Buah. oso aktore ona, beti dau prest laguntzeko, beti konsejo dazka, da una. Bai. Nik ere. Martxelo? Bueno, a ber, Martxelo gertatzen zaiona da, beldurra dakala. Azkenen, beak nahi du bere seme alabentzat nahi du hobena. Bai. Emateu gezurra dela, baina... Osea, berak nahi du, bere ideiekin eta bere usteekin nahi du. Beak nahi du hobena. Oso interesgarria da, Martxeloren Bai, papera. pertsonaia. Boa. Eta erizek oso ondo diteu. Eta justu denboraldi hontan nola ikusten zaion bere... Nola ikusten Haren zaizkion ere, bere, bai. eta bere burua uste guztiak. Nik uste Martxelok usteula adibidez, amets gehi izate horrek, kentzeiola aukera futbolen ibiltzeko. Nik uste bera beste generazio batekoa Bai, daila. hori esan behar Eta nuen. orduan berak bizi izan ditu edo ikusi izan ditu beste momentu batzuetan gehia izatea esatearen kontsekuentziak hain Bai. gizarte maltzurrean. Eta Bai. orduan uste du oraindik holakoa dela mundua. Eta gero ere berak barruan baditu homofobiak eta Bai, holako bai, gauzak. bai. Eta orduan, pues... Ni goatzen naiz, bigarren denboraldi grabatu nunen, esan zian erizek bere esaldi bat lehenengo denboraldin, eta esatezun bea etzala matxista, que beai emakume gustatzen zitzaizkiola. Eske Martxelo... Batzen naiz kontatu ziala hoi, eta azkenen Martxelo da, bere ideal hoiekin saiatzea babesten bere familia. Bai, baina... Eta bere ustez, beak iteun aldun hobena, baino batzutan bere seme alaba kalte zeitu, zen adibidez, amets nik usteet lasaiago biziko zala gehia izaten publikoki. Noski. Baina, klaro, Bai. daka bere aita Argi dago. Pepito Grillo hemen, Bai. esate jona, A ber, egia da futbolean homofobia egon dela. Eta orduan igual zeo zer esatea, en plan, kontuz, ondo legoke, baina, klaro, Martxelok egiten duena ez da hori, eta gero zuri esaten dizun ere, bere semeari esatea futbola usteko, bere pasioa denean, ez dakit. Lukai, nik usteet mezukin konbentzitu iteiola pixkat, Martxelok. Ja. Ze, Lukak bai babestu nahi du amets. Eta zer nahi duzu egitea? Ustea? Zer? Futbola bakarrik da, besterik ez. Benetan ari zara? Afizioat besterik ez da, denbora pasa bat. Ez duzulen mailan jokatuko, eta atzara hortik biziko. Ba, igual Martxelok arrazoia daka, zuk esan dezuna, futbolen gehi bat egotea ez dela oso ohikoa. Esan nahi dut publikoki. Ja. Lehenengo mailan adibidez, ez Bai, daude bai. kasu asko publikoki da. Edo ongi egin da. Hoi da, eta alde hortatik, pixkatzaia da igual, alde hona ikustea, baina badaka. Baina Martxelok, nola Lukai erakustizkion mezu eta irain hoiek, nik uste Lukak esateula Beldurra kontu dauka igual, ez? zeuki, amets, Claro. kontu zeuki, etzea hontaz biziko, eta behar zerbait gertatuko zaizun futbolean jolazte batik. Claro. Ez du Bai, imaginatu beldurra zakit. dauka. Claro, Lukak nahi du, nik uste babestu, amets. Jo, nahi eman dit pena asko zukin direktoki lan ezitea. Ja, Osea, ez dugu sekuentzia ikor, claro. joder. Eski hori gertatzen da. Osea, askotan igual, uste dute, adiez, Arene eta Malen.
Ez? Adibidez, badirudi oso ondo eramango diren pertsonaiak direla eta asko egin dute lan seguro batera, baina, klaro, gero pentsatzen zu eta Malenek eta Arenek ez dituzte beste denboraldietan hainbeste estena izan batera. Eta gero oso ezberdina da norbait ezagutzea eta berarekin hitz egitea edo berarekin aktuatzea eta interpretatzea. Kuriosoa da nola konektatzen duzun gero sekuentziaren barnean, ez dakit hor, rodajean. Eta zu futbolen zemuz, ze, klaro, nesken ekipo sartu zea eta hor futbolen ibili hartzu. Bueno, behitu, ni oroitzen naiz, grabaketa hasi baino lehen, joan nintzela zuzendariaren gana, eta berak esan zian, haupa, Angela, zer moduz, futbolean? Eta ni, futbolean zer? Eta esan zian, ongi edo gaizki? Eta ni, bueno, más mal que bien esan nian. Eta orduan esan zian, bale, doblea jarriko dizugu. Orduan, doblea izan dut. Hala ere, kirola gustatzen zaizkit. Eta entxaiatzen edo praktikatzen egon naiz. Eta zeozer lortu nuen rodajean. Ez dakit, gero gauza batzuk ez dakizkit. Eta adibidez, badirudi ezetz, baino pilota batekin korrika egitea zaila da. Baina, oroitzen naiz, futbol zelaian hasi ginenean, nik hartu nuen olako batean pilota eta hasi nintzen tokeak ematen. Eta batean, egin nituen 1, 2, 3, 4, hanka batekin, bestearekin, belaunarekin, hola, hasi nintzen. Eta geratu zen jende guztia hola, flipatuta. Eta zuzendariak esan zian, a ber, Angela, jaurti porteriara? Eta ni, ez. Bueno, bale, jaurti nuen eta. Bale. Bale. Baina igual egin nituen 10 toke. Joder, asko da, Eta niretzako hori asko da, eta egin nituen, benetan. Eta izan zen sorpresa niretzako ere, praktikatu nuen, baina ez hainbesterako, 10 toke egiteko ez dakit. Eta gero hori, futbola zaila dela.